Gaurkoan lehen aipatu den bezala, Xabier Olazabal dugu, akordiolaria eta txistularia. Ongi etorri, Xabi. Eskerrik asko, ongi etorri. Bueno, hori, zeri buruz hitz egingo duzu? Gaur, NAK musika garaikidearen festivalari buruz hitz egiteko etorri naiz. 3. festivala da urtengoa eta atzo hasi baldin bazen irailaren 23an bukatuko dugu. Ez dugu egunero ekintzarekingo, 2 asteburutan banatutako programazioa izango dugu. Ostegun, ostiral, larun bat, eta hurrengo asteburuko ostegun, ostiral eta larun batean bukatuko dugu. Bertan, gauza eta ekintza desberdina prestatu ditugu, bertan azpimarratzeko dira 4 konferentzia, 3 tailer eta 6 kontzertu eskainiko ditugula, zeinen arten 100 musikarik edo 100 pertsona baino gehiago parte hartuko duten eta 13 obra berri estrenatuko ditugun. Niretzako gauza garrantzitsu bat eta Iruña herrian egiten den festival polit eta interesgarri badela iruditzen zait. Bai, eta hori, orduan atzo hasi zen, eta nolakoa izan zen lehendabiziko eguna? Egia esan nahiko urduri geunden denak ere nahiko urduri ez, azken finen urte guztia daramagu hau prestatzen, eta nahi duzu gauza martxan jartzea, gauza ongi ateratzea, jendea kontzertuetara etortzea, eta nahiko urduri geunden ez, baino, kontzertua primerakoa izan zen, Tama ensembleak jotako kontzertuari esker, primerako soinua lortu zuten, ambientea ere, giroa esango dute oso berezia izan zen, eta kontestable jauregia bete zen, bai behiko patia eta baita lehendabiziko pisuko lekuak ere beteak zeuden, ondorioz oso hasiera egoki eman genion atzo. Dagoeneko 7. edizioa da, ez? Festivalarena 3. Naiz eta garaikideak, elkarteak sortzen duen edo urtero egiten duen ekintzetan, aurtengoa 7. ekitaldia den, hori bai. Eta nola sortu zen? Gauza askotan gertatzen den bezala, 2-3 pertsona elkartu ziren eta ideia bat okurritu, bururatu, eta hau egin behar dugu, eta azkenen jendea biltzen hasi ginen, batez ere 2011 urtea. Urte nahiko garrantzitsua izan zen musikari eta interprete bezala edo konferentziante eta jende desente bildu ginelako ideia horretara, eta ondorioz oso hortikan aurrera bidea erreistuz joan da, urtez urte gauzak handiago, hobeki eta sendoago prestatu ditugu, eta urtengoa nik uste dut progresio horretan oraingoz urterik hoberrena dugula. Eta hori, guzti hau antolatzea lan handia da, ez da, eta etengabekoa. Bai, azken finen ja urrengo urteko festivala ere prestatzen hasia gaude. Hemen lan asko egin behar da, ez? Olako festival bat naiz eta esango dugun 6 egunetan banatua dagoen urte guztiko lana dago atzetik, jendeekin kontaktatu, zer egin, ze idea estetiko mantendu, grabaketak egin, subentzioak eskatu, 1000 lan daude, inoiz ez da bukatzen lana, eta ekipo oso indartsua dago festival honen atzean, ongi prestatutako jendea, eta hori azkenean nabaritu egiten da. Zeintzuk dira parte-hartzaileak? Berez, hau organizatzen duten pertsona nagusiak, Yolanda Campos Bergoa, Iruñan bizi den Jakako konposatzailea, eta Ignacio Fernández Galindo dira. Bera ere Iruñekoa da, eta beraiek biak dira esango dugu denen buru. Gero, bi konpositore hauetaz gain, beste 3 konpositore dira gure ensembleko konposatzaileak. Patxi Damian Rodríguez, Urtzi Iraizoz eta David Cantalejo. 5 dira konposatzaileak. Aurten Urtzik esan du albalu ez lukeela konposatu nahi eta ez du konposatu. Orduan, 4 konpositore horiek egindako lanak entzungai izango dira. Eta zeintzuk dira helburu nagusiak hau ospatzearena? Gure helburu nagusia 2 ditugun nagusik. Lehendabizikoa da musika garaikidea eta musika garaikidearen inguruan egiten diren ekintzei irtenbide bat ematea. Azkenen, ikasitako jendea bagaude eta guk dauzkagun ekintzak, dauzkagun burutazioak, dauzkagun ideiak plazaratzeko aukera bat izatea da, ez? Erreixa ematen dugu, baino ez da horrela, ez? Azkenean musika garaikidea hola nahiko minoritarioa da, eta orduan udalak ere antolatzeko zailtasunak izaten ditu, jende gutxi dedikatzen garelako horretarako, orduan olako festival bat izatea Iruña herrian, zeinaren bitartez gu azal gaitezken edo gure lana erakuts dezakegun guretzako ezinbestekoa da. Eta bigarrenik, nola ez, Iruñeko musika kultura arloan bermatzea.
Guk ere izan nahi dugu pentsamendu ezberdinen arteko elkartruke bat, azkenan laborategi bat bezala gara, ez? Ideia batzuk izan eta bernola garatzen ditugun denen arten ideia horiek, ez? Orduan, bi ideia horiek oso garrantzitsuak. Gure lanari irtenbidea eman eta bigarrenik bermatzea. Hemen Iruñeko aktibitate kulturalean bermatzea urtez urte. Ze ekintzak egonen dira? Lehen esan dudan bezala, 4 konferentzia, 3 tailer eta 6 kontzertu. Kontzertu garrantzitsuenak 2 izango dira. Bata, gaurkoa, Nafarroako Orkesta Sinfonikoarekin batera dugun hitzarmenari esker, Baluarte jauregian eskainiko duguna. Bertan, 3 obra berri estrenatuko dira. Koldo Pastor, Joseba Torre eta Jesus Etxeberria, konpositore. Nafarroan afinkatutakoen 3 obra berri estrenatuko dira. Oso kontzertu interesgarria, erakargarria da. Baluarten eskainiko dugu, arratsaldeko 8:00, sarrera erosi beharkotan entzun nahi duenak, baino pena merezi du. 3 gaur egungo musika da, ez? Eta 3 oso panorama desberdin dira. Azkenen 3 konpositore dira, konpositore bakoitzak bere musikaren ikuspegia dauka, eta hori erakutsiko digute. Bi obra izango dira txelo eta orkestarentzako kontzertuak, berriak esaten dudanez, eta David Johnston, Nafarroko Orkestako txelista, solistak, eta garaikideak gure elkarteko interprete denak eskainiko ditu. Gaurkoa Baluarten, baina ere Kondestablean izango dira ere. Bai, hori da, adibidez bihar atzokoa eta biharko kontzertuak, bihar Silboberri txistu elkarteak eskainiko duena, Kondestablen izango da. Lehendabizi hitzaldi bat, 6etan, eta 7:30 Kondestablen txistu kontzertu bat, ez da, txistua bakarrik entzungai izango, beste instrumentu batzuk ere bai, baina ardatz Silboberri elkarteak beti txistua dauka. Eta sarrerak erosteko webgunearen bidez edo lekuan bertan? Sarrerak izango dira bakarrik Baluarten izango diren kontzertuak. Hau da, gaurkoa eta datorren asteko larun batekoa. Eta biak bai Baluarteko web orrian eta takilan erosgai daude. Beste kontzertu guztiak eta konferentzia guztiak doakoak dira. Hori, hau antolatzeko Nafarroako gobernuaren laguntzak eta errekonozimendua duzu ez? Bai, hori da. Eta hori lortzea ez da gauza erreza? Ez da bate. Edo zein pertsona saiatzen baldin badaulako gauza potolo bat egiten zailtasun asko dira hasieran. Ez urte batzuk pasatzen diren einen ja gauzak errestuz doa. Ez jendeak ezagutu egiten zaitu, zuregan konfiantza agerikoa da, ondorioz urte batzuen ondoren errexagoa da. Gobernuaz gain, Iruñeko udaleko Zibibox sareak ere organizazio lanetan asko lagundu digu. Horretaz gainera, Caja Navarra fundazioak, Baluarte fundazioak, Orkesta Sinfonikoak, Goi Mailako Musika Konservatorioak, Nafarroako Musikologia elkarteak, Atena fundazioak eta CTL irudi eta soinu eskolak beraien babesa ematen diguten. Mendikan denei, eskerrik asko benetan. Eta hau, publiko guztiari orokorrean dago zuzenduta, ez? Bai, hau da gure gakoetako bat. Esan nahi dut, lehen esan dut musika garaikidea oraingoz minoritarioa dela, baina ez dugu hori nahi. Azkenen kontzertu ia gehienak konferentziak eta aktibitate guztiak publikoak dira, doakoak dira, eta nahi ginuke jendea hurbiltzea. Beste esperientzia musikal bat izan, ez? Azkenean historia guztian zehar entzun izan den musika da momentuan konposatzen zena, ez lehenago konposatutakoa. Hori gaur egun ez da gertatzen. Horregatik guretzako oso garrantzitsua da gaur egun egiten den musika, gaur egun egiten den lana erakustea. Eta iruditzen zaigu edo zeinentzako moduko kontzertuak direla. Beti ere beste pentsamendu batekin joan behar da kontzertu hauetara, ez, lasai, zeo zer berria entzutera, baina aber ze sensazio sentitzen ditugun, aber nola sentitzen garen, gustatzen zaigun, edo ez zaigun gustatzen, ez, denetarik egotea badago, baina behintzat, etorri, entzun eta disfrutatu. Baina ere, honez gain, musikarientzat ere oso interesgarria, ez, adibidez hitzaldiak edo... Bai, noski. Hitzaldiak bakarrik ez, jotzen duten pertsona guztiak oso ongi formatuak daude eta primerako interpreteak dira. Horretaz gainera, denen arten indako ensaioak eta lanak emaitza paregabea ematen dute. Horregatik, kontzertu guztietan nivel musikala edo kalitate musikala bermatua dago. 100%. Beraz,
edo zeinentzat, bai musiko, bai jakintsu, bai publiko, bai aur gazte zar, denentzako ateak zabalik daude eta hemendikan gomendioa ikustera eta entzutera etor daitezen. Lehen aipatu duzu datorren urteko edizioan dagoeneko pentsatzen hasi duzutela, ez da? Bai, noski, ja esan bezala hau ez da gelditzen inoiz, errueda baten edo gurpil baten antzera beti aurrera darrai, eta bai, ideia baditu ez ditut inola ere azalduko, baina nik badakit ideiak eta proposamenak ja plazaratuak daudela, hurrengo urtean ikusi behar. Orduan hori programa orain momentuz da hori irailaren 23 arte. Hori da. Aipagarriak diren gauzak ja aipatu dituzu. Hala ere, aipatu gabe ezin utzi nituzke, batez ere beste bi kontzertu. Datorren ostiralekoa, Proxima Centauri elkarteak edo ensembleak eskainiko du Kondestable Jauregian, arratsaldeko 7:00 ohiko ordutegian. Hau Europa mailan dagoen musika garaikide ensemble garrantzitsuenetariko bada. Lehengo urtean ere etorri ziren, berez Frantziakoa dira, ez Bordele, Toulouse aldetik datoz, eta ni harritua gelditu nintzen. Lehengo urtean ez nituen ezagutzen, eta kontzertu hau arez geroztik beraien jarraitzaile naiz. Zeo zer berezia daukate hauek. Asko jotzeaz gain, hauek jotzen dutena, hauek daukaten nagusitasuna, dominioa, instrumentoaren ezagutza, oso gutxik daukate, baina gero kontzertuan garaian lortzen duten giroa oso berezia da. Naiz eta musika garaikidea izan, mundu guztia adi edukitzen dute kontzertu guztietan. Beraz, datorren ostiralean Kondestablen kontzertu paregabean. Eta horretaz gain, itxiera kontzertua. Itxiera kontzertua geuk garaikideak, ensembleak eskainiko du, ez? Gure azkeneko lana plazaratuko dugu. Non esan dudan bezala, 4 konpositorek, hau da, Patxi Damian Rodríguezek, David Cantalejok, Yolanda Camposek eta Ignacio Fernandezek idatzitako obrak entzungai izango diren. Horretaz gainera, musikaz gain, irudia ere eskainiko dugu Akronika produkzioko gure kolaboratzaileei esker. Bien arteko elkarlan bat izan da eta ikaragarrizko itxura dauka. Ni parte musikalean aditu naiz, aurten obra batean joko dut, beraz hori badakit zer den, baina atzetikan proiektatuko diren gauzak ez dakit nola diren, baina esan didatenez, ikaragarrizko lan nahi dute, primerako moldaketak eta beraien sorkuntzak dira, eta bi kontzertu horiek, gaurkoa eta biharkoarekin batera, primerakoak dira. Ze interesgarria, ikusentzunezko proiektua. Bai, hori da. Oso polita, bai. Eta aukera ere paregabea hori musikari internazionalak ikusteko, ez? Bai. Gehien txoenak Nafarro edo estatu mailakoak dira, batez ere Aragoi, Errioxa, Euskal Herrikoak, bai Euskadikoak eta bai Nafarrokoak. Ez gehien txoenak bertakoak gara, baina esan dudan bezala kanpotik ere etortzen zaizkigu. Eta baita kanpoan ikasten ari direnak eta beti ere oso prestatutako jendea denak. Hemengoak, hangoak, baina musika ona, hori bai. Ona, dudarik gabe. Entzuteko esaten dudan bezala, igual ez da ohikoa, baina ez horregatik da itxusia. Beraz, nahi duenak, badu aukera entzuteko. Eskerrik asko, Xabi. Zuei, gustora etorri naiz, berriz ere. Hori, ikusiko dugu, programa. Espero dut jende asko hurbiltza baita zuek ere, mila esker. Eskerrik asko. Gero arte.